Kaixo ikusentzule eta ongi etorri San Martin de Uns herrira. Gaurko honetan, Erdi Aroko herri hontara hurbildu gara. Bertan, kaleetan eta bertako eraikinetan historia haunitz gordetzen baitira. Eta bertako herritarrekin hitz egingo dugu, haietaz guztietaz, zuei kontatu eta informatzeko. Beraz, zuek ere herria pixkat hobeki ezagutu nahi baduzue, zatozte gurekin. Eta hemen gaude Martinekin, Martin Garzia, kaixo zer moduz, Martin? Kaixo zer moduz, ondo. San Martin de Unseko zinegotzia zara, Bai, ezta? hori da, bai. Eta bertan jaioa edo ona etorria? Ez, ni berez donostiarra naiz, baina, txikitatik Asteburu etortzen nintzen ona, eta, azkenean hemen gelditu naiz bizitzen duela 4 urte erabaki hartu nuen ona etortzeko bizitzera, eta geroztik hemen primera nago. Konta iguzu pixkat, non dago kokatua San Martin de Uns? San Martin de Uns dago Nafarrako erdialdean kokatua, Tafaiatik oso gertu, eta hemen paso garrantzitsu bat zegoen bere garaian, bai Pirinetara eta baita Iruñara joateko. Eta izan zen baita, musulmanekin gerra egon zenean, inguru hontan egon zen frontera. Eta ordutik herrian zehar topatu daitezke horren aztarnak? Bai, bere garaian hemen gaztelu bat egon zen, baina gero bota egin zuten, eta herriak berrera ziren hemengo etxeak egiteko, baina muraiaren bestigio batzuk gelditzen dira oraindik herrian zehar. Eta gutxi gora bera, zenbat biztanle ditu herriak? Orain 430 pertsona inguru bizi gara hemen. Azken urteetan, biztanleko purua igo, jeitsi, nola ibili da? Azken urteetan beti beruntza junda, batez ere jende zaharra bizi da hemen, eta gazte asko jun egin dira, baina azken 4-5 urteetan jende gazte asko gelditu da herrian, eta, adibidez joan den urtean, 10 ume jaio ziren herrian, eta hori izan da, azken 40 urteetan ez da horrelakorik izan hemen. Hori pozgarri izango da, eta imaginatzen dut ere bai, herriak edukiko dituela zenbait zerbitzu gelditze hori bermatzeko. Bai, zerbitzuen aldean minimoak baditugu, badaukagu kajeroa, badaukagu medikua, farmazia, eta gero, badaukagu soziedade bat herriko pertsona guztientzako, baina gainontzeko zerbitzuak baita Tafaian eta egiten dauzkagu, baina herritik oso gertu daude, hemendik 10 kilometrora, eta ez da errepide ona dugu, hasi nahiko komoda da hemen bizitzea. Tabernarik, dendarik badaukazue? Bai, taberna bat daukagu eta jatetxe bat baita, eta gero denda txiki bat daukagu, supermerkatu bezala funtzionatzen duena, beraz adineko jendearentzat, nahikoa da, ze gero merkatua baita etortzen da astean zehar, eta ez da derrigorrezkoa beraientzat Tafaiara maiz jotea erosketak egitea edo zein papeleo egitera. Errango zenuke herri bizia dela? Bai, eta gainera azken urteetan geroz eta bizitza gehiago dauka. Udalaren aldetik nola funtzionatzen duzue? Hau da, udal propioa dauka herriak, beste komunitate baten barruan dago? Ez, udal propioa daukagu, hemen mantendu da gutxienez udal propioa. Eta, 7 zinegotzi gara, 2 taldetan banatuak, eta ni nago agrupazio independente batean, nire bat genuen, eta hor gabiltza lanean 1000 gauzatan aldi berean, eta, pixkanaka jarraitasun hori emateko baita herriari. Urak, zabahorrak, nola kudeatzen dituzue? Hortalako daukagu mankomunitate bat, Tafaian dagoena, eta inguruko herriei ematen die zerbitzua. Eta orduan, beraiek gestionatzen dute dena, gero Aldorban badago enbalse bat baita ura ematen diguna zonalde guztiari, eta herri batzuetan baita Nafarroko kanaleko ura erabiltzen dute baita ur horrekin nahaztu eta ur gehiago edukitzeko azkenean. Zuek, zer egiten duzue? Ze errango dugu, zer eramaten duzue herrian bertan euskara zerbitzua, genero berdintasunarena, etorkinena, zer da zuen ardura? Nerea diozu? Adibidez. Nire kasuan festak, mankomunitatean batzutan tokatzen zait, nago ordezko gisa, zona mediako grupo lokalean baita nago hori dela daukagun motore garrantzitsuenetako bat edozeinekin egiteko, eta gehiena hortik koordinatzen da herri guztien artean aldi berean lan egiteko, zein gutxi izan da, adibidez genero kontuan oso zaila da lan egitea, baina hauen laguntzarekin, badago jende asko gehiago dakina eta haiek laguntzen digute guri
politika guztiek aurrera ematen. Eta etxe bizitza eta alokailuaren gaia nola daramazu herri honetan? Erresa alda hemen alokatzea edo bizitzea? Alokatzea zaila da. Alokatzea badaude etxeak, baina jakin behar da hori galdetu eta ez da erraza. Baina gero etxe bat erostea oso merkea da hemen. Gainera, erosi dezakezu etxe bat guztiz berreztatua, bizitzera sartzeko, erdibidean dagoen etxe bat pixkanaka konpontzeko, edo guztiz botata dagoen etxe bat merke-merke, gero berregiteko etxe bat zure gustura. Etxeak aukeran erosteko asko daude, baina daukagun arazoa da, ez dugula horrentxe bertan ia alokairurik herrian. Ikusi dugu goiti begiratuta baduzuela kaskoa edo aldeixarra eta gero etxe berri desente badudela eskuinaldera. Etxe zaharrak konpontzen jendea animatzen da edo ohitura gehiago dago kanpoaldean etxeak egiteko? Batez ere, kanpoaldean egin dira asko, baina orain badago jendea berriro alde zaharrera etortzen ari dena, etxeak zaharberritzera. Arazoa da, badaudela zonalde batzuk non kotxean ia ezin da sartu, beraz obra bat egitea asko zailagoa da. Eta orduan etxe horiek saltzea ere zailagoa merkeagoak, baina zailagoa dira saltzeko orduan. Hor daukagu bi poloak baita. Herrian saiatzen zarete zerbitzuak eskintzen kultura aldetik, ekimenak eta egiten? Bai, bai udaletxetik eta gero badaude beste lantalde desberdinak udaletxetik kanpo, Rosadoaren egunaren inguruan jende desente dago lanean, bai gazteria, bai apima, orduan talde desberdinen artean gauza asko antolatzen dituzte urtean zehar. Eta ze jai dira ohikoak hemen? Hemen ditugu abuzturo jaiak, beti ezagutu ditut, aurten ez ezik. Hori dira, 6 egun dira abuztuan. Eta gero daukagu Santa Zitako erromeria, non joaten garen ermita batera. Han meza bat egiten da eta herri guztiak bazkaltzen du korroetan mendian zehar. Eta festa txikiak, hori dira nagusiak. Eta gero baita dago Ardo Rosadoaren eguna. Orain handitzen ari da hori, eta egiten da hilabete batean zehar aktibidade desberdinak asteburutan, eta garrantzitsuena da igande batean non bodega guztiek estandak jartzen dituzte hemen plazan, eta ontelatzen dira bisitak bodegetara, ardo katakurtso batzuk ematen dira, eta gero herriko ardo desberdinak dastatu daitezke hemen plazan. Herriko jendeak bertan egiten du lan edo gehiengo bat Iruña eta Faia inguruetara mugitzen da? Jende igual zaharrenak nekazaritzan egiten du lan, baina ez dago ia jende gazterik nekazaritzan, gaztenak dauzka 31 urte, orain badirudi beste 16 urteko mutil bat sartuko dela nekazaritzan baita, baina ez dago ia jenderik nekazaritzan, eta orduan gehiengoak egiten du lan baita Faia eta Oliteko enpresetan, eta beste batzuek Iruñan. Harreman handiena Tafaiarekin duzu hola herri koizkorren bat aipatzekotan? Bai, gehiena Tafaiarekin bai. Eta turismoa unitz etortzen alda ona? Ez da inbeste etortzen. Bai, Olitera asko juten da, Ujuera baita asko juten da, hemendik asko pasatzen dira, baina gutxi gelditzen dira hemen ikustera. Ez da oso ezaguna herria romaniko mailan badauka kripta oso potente bat, ezakitea gero ikusi dalko duzuen, baina ikusteko modukoa da, baina egia da ez dela jende asko etortzen herria. Orain hasi dira autokarabana gehiago etortzen, parkin bat egin nolako, baina ez da asko etortzen, ez da masifikatzen herria. Eta euskararen erabilerari dagokionez, zenbatekoa da bertan? Oso baxua, baina izango gara 10-15 bat pertsona badakigunak euskeraz, eta duela 2 urte hasi ziren euskaltigerekin hemen klaseak ematen, eta badago San Martineko jendea, eta baita Uxuetik etortzen dira pertsona pare bat, eta pixkanaka indartzen doa euskara, baina oraindik oso jende gutxik hitz egiten du. Eta aurrei dagokionez, deredura ibaten dira, euskaraz hitz egiteko ohitura badago? Batzuk badoaz, baina ez dira asko, 30 inguru badoaz. Baina herrian dagoen ezagutza proportzioarekin, gutxienez altua da, handitzen ari da. Gutxi gora bera, zuen urteko aurrekontua zenbatekoa izaten da? Gutxi gora bera 400.000 euro inguru ibiltzen gara. Eta zeintzuk dira azken urteetan egin duzen berrikuntzetako batzuk? Berrikuntza nagusiena hau da, hemen gauden toki hau. Plazan bertan zegoen etxe bat erosi dugu, etxe senyorial bat, salgai jarri zuten eta aprobetxatu dugu etxea erosi. Bertan barruan zerbitzu desberdinak aglutinatzeko, baina hori denborarekin, ze prozesu luzea eta garestia da. Eta etxe horren patioa, non hemen gaude orain,
erabili dugu plaza onditzeko, ze gure herriko plaza dago errepidearen ondoan, eta honekin onditzean baita lortzen duzu umeak urruntzea errepidetik, eta baita denontzako toki gehiago eukitzea. Ze udan batez ere tokiz justu ibiltzen gara. Zure ustez, zaila da herrian, halako herri txiki batean gobernatzea edo udaletxean egotea? Bai, zaila da, bai. Bai, ze, azkenean jende guztiak elkartzagutzen dugu, eta jende guztiak eskatzizkizu gauzak, edo zein momentutan, ateratzen zarenean trago bat hartzen lagunekin beti norbaitek zerbait esaten dizu, baina, bagenekin horrela zela sartzean, así que aurrera eta kitio. Eta bukatzaldera, nola definituko zenuke San Martin de Uns? Herri lasai eta politia, esango nuke bai. Ederki Martin, plazer bat izan da zu ezagutzea eta herriaren inguruan datu batzu jasotzea eta bertze bat arte. Bale, mila esker, hurrengo arte. Eta Cristian Solarekin gaude, bera euskaltegira apuntatu zen duela denboratxo bat, eta gaurko hontan azalduko digu pixkat esperientzia. Kaixo, Cristian, zer moduz? Oso ongi. Ni bi ikasturte daramatxat, eta oso pozik nago. Ni ikusi du nire euskara hobetzen da, eta hori oso pozik nago. Ni euskaraz ikastea apuntatzen nuen. Pila lagun daukat euskaraz dakiela. Bai. Eta hori, ni euskaraz ere hitz egiten nahi dut ere. Ikasi nahi zenuen, ez da? Eta zuk eskolan edo sekula euskara ikasia zenuen edo inoiz ez? Bai, eskolan eta instituton. DBH-ko laugarren mailaraino ikasi nuen euskaraz. Orduan, pizka bat base dauka nuen, eta egun zen euskaraz el curso, egun zen curso lortu ginen, eta esan nuen, apuntatu behar naiz, Eta gutxi gora bera, zenbat pertsona zaudete klaseetan? Normalean 10 pertsona gaude, eta ambiente oso ona da, dibergarria da, oso ona. Eta zer egiten duzue klaseetan, nola ikasten duzue euskara? Jokuekin, beti jokuekin, bromak egiten, eta hori, eta errepikatu gauza, eta iaia, pizkanaka, jendea, konzeptua hartu dugu. Bai, joaten zarete, gero eta gehiago ulertzen eta mintzatzen edo hitz egiten, ez da? Espero duzu hemendik urte batzuetara edo uste duzu hemen eta inguruko herrietan euskara gehiago hitz egingo dela? Bai, hori da helburua. Urtero jende gehiago apuntatzen dute, euskaltegira eta bere edura. Orduan, esto va más. Oso ongi. Bueno, Cristian, animo zure euskara ikasteko prozesu hortan, eta plazer batzu ezagutzea. Beste bat arte. Agur. Egon gara Cristianekin, euskaltegiko ikaslea dena, eta orain jota Gosesekin zu baitzara bertako irakaslea, ez da? Bai, hori da. Bueno, kaixo, zer moduz? Ongi. Bueno, konta iguzu, zu bertan jaioa zara, San Martin de Usen, edo ona etorri zinen duela urte batzuk bizitzera? Ona etortzen nintzen txikia nintzenetik, eta orduan gero ja 22 urtekin burlatatik onera etorri nintzen bizitzera, nahiz eta burlatarekin ariaz moztu ez, baina ja hemen bizi nintzen horrez gero.
Eta zure etxekoak edo bertakoak ziren, aitona-amonak, familiaren bat, edo kasualitatez bukatu zenuten hemen? Kasualitatez erori ginen hemen, leheno joaten ginen Mendegorriako kanpinera, eta gero hasi ginen onera etortzen, astebururo, ez dakiz zer, eta azkenean hemen lagunak egin, harremanak, eta hemen sustraitu. Eta zer ematen dizu herri honek? Asko. Herri batean bizitzea niretzat da lasaitasuna, ez dakit, zure buruarekin egoteko aukera gehiago, lagunekin harremantzeko bestera bat, ez dakit. Hirian ere oso gustora nago, denetari gustatzen zait, baina gero bizitzeko herri batek ematen dizuna da aukerak ez dakit, aukera pilo. Askatasuna aipatu duzu, eta hemen ere bai zure harremanak eta egitea, eta euskaltegiak lagundu dizu hortan, nola izan da esperientzia? Zergatik erabaki zenuen hemen euskaltegi bat zabaltzea? Bueno, hasteko nire erabakia esen izan, izan zen jendearen erabakia. Zen duela 2 urte ikusten zen belaunaldi berriek batzuek ikasi dute, gero beste belaunaldi batek demagun nirea dena, ja hasi dira semelabak izaten eta bar, eta batzuek erabaki dute euskara ikasi behar dutela, eta orduan haiek ere egiten duten hausnarketa da, nik ere ikasiko dut, eta gero gazteagoak direnak ere haien inguruan gero eta euskaldunagoa da, eta orduan ez dakit, nahi hori piztu da jentearengan, eta azkenan horregatik atera zen taldea, eta hori jendearen erabakia izan zen, azken finean, ni hemen egon nintzen. Eta nola funtzionatzen duzu euskaraz ikasterako orduan? Elkartzen zarete astero, klaseak prestatzen dituzu, mintza praktika egiten dituzue batez ere? Bueno, denetarik, AEK-ako eredua, azken finean da, AEK-an bilatzen duguna da erabiltzea batik bat, orduan klaseak egiten ditugu astean 3 klase, eta gero horrez gain antolatzen ditugu gauza ezberdinak, pixka bat jendea hitz egiteko beste eremuetan, pintxopotean, ostegunetan daukagu klasea, gero pintxopotera goaz, baina bertan ere saiatzen gara, giro horretan, beste giro batean, taberna dena edo kalea dena, bertan ere erabiltzea eta ikustea hemen ere halako herri batean euskaraz hitz egin dezakegula, arazoik gabe eta gainera gustora, harro eta ongi. Giroa egoten da tabernan, badaukazue halako elkartzeko ohitura herrian bertan? Bai, eta tabernan eta gero beste ekintza askoetan, mendira joateko, txirrindula zibiltzeko, arrantzan egiteko ere, denetarik Eta gero eta jende gehiago badaki euskara harako eremuetan, eta bikote bat ikusten baduzu euskara hitz egiten, nolabait sortzen zaizu gogo hori, nik ere zergatik Eta orduan hortik tiraka, gero eta jende gehiago. Adiez gaur egun antolatu dugu ikastaro moduko bat, eta 14 lagun daude, eta hori ere erantzuten dio nahi horri, nik ere nahi dut, eta hori da pixka bat. Aipatu digu lehen zinegotziak ere gazteak gero eta gehiago gelditzen ari zaretela herrian. Zeintzuk dira arrazoiak, etxeak ere merkeago direla laguntzen du, etxearen arazo bat izaten da zuendako, nola bizi duzue? Egia esan, nik uste bertan geratzen garela, bertakoak sentitzen garelako, eta hemen nolabait bizi proiektu ezberdin bat bideratzeko aukera gehiago ikusten ditugulako, pixka bat gure bizitza burujabea izateko aukera gehiago ikusten ditugulako hemen gauzak egiterako orduan, eta gu geuk gauzak egiteko, eta ez dakit, nik uste hori dela arrazoi nagusienetariko bat, ez dakit, pentsatzen dute, ez dakit. Ederki, mila esker, plazer bat izan da zurekin mintzatzea, eta hemendik urte batzutara oraindik eta euskaldun gehiago zaudeten herrian. Bai, hori seguro. Bertu bat arte. Bueno, mila esker.
San Martin de Unseko plazara hurbildu gara eta Jesus Ukarrekin gaude. Kaixo, Jesus, zer moduz? Ongi etorri. Mila esker. San Martin de Uns, nondi datorri zena? Pues begira, bi teoria importantera izaten dira. Alde batetik, badirudi Usue eta Uns sustrai berbera baditu, eta dokumentu batzuetan agertzen dira San Martin de Uns, eta beste dokumentuetan agertzen dira San Martin de Usue. Ez da? Eta ikerlariek esaten dute hori, gauza bera eta sustrai berbera. Eta beste aldetik, beste ikerlariak pentsatzen dute, etortzen dira untzekoa. Untz eta, bueno, euskeraz da hiedra, ez da, en gaztelaniaz. Eta badirudi, leku batzuetan jartzen dute izen hori, bai untzue, untziti, eta badirudi etortzen dira hortik. Baina lehen dokumentuan agertu zen, leku hontan untzi bezala, UNSI bezala. Zergatik, eraiki zuten gaztelu bat, eta hamarren mendean agertu zen izen hori, untzi. Baina ez dakigu oso ziur nondik etortzen da. Baina, bueno, momentuz ez dakigu, baina pentsatzen dugu hemendik ez dakit. Oso gutxi ikasiko dugu. Jakingo duzela zehazmeaz, ez da? Hori da. Eta azaldu zupixat momentu honetan non gaude, zer ikusi dezakegu gure inguruan? Bai, pues momentu honetan non gaude, enparantzan gaude, eta hemen ikus dezakegu eliz hori, Santa Maria, eta hemen bukatu zuen harresia. Ez da, harri apurtutak zergatik, pues hortik hasi zen harresia. San Martin eraiki zuten gotorleku bezala, eta goitik bera, ez da, eta hemen bukatu zuen herria. Eta hemen zegoen lehen atea. Eta ikusi dezakegu, igotzen baldin badugu, ez da, goiko elizara ikusiko dugu, batzutan bost lekuetan harresi, bost ate, eta han itxi zuten herria, ez da. Pentsatu behar dugu, hemen bukatu zuen Iruñeko erresuma, hemen. Eta hemendik ara, zeuden islamiarrak. Eta horren ondorioz, oso importantea zen bukatzea eta iztea herria. Babesteko, ez da? Bai, gotorlekun izango balitz bezala. Eta orain, aspaldiko herri xahar hortara murgilduko gara, ez da? Alde zarrera edo. Bai. Eta erakutsiko dizuet nondik zeunden harresi hori. Ez da, eta ateak. Oso ongi, guazen. Guazen. Eta orain, non gaude? Pues, momentu enten, gaude San Martin de Tours elizan, ez da? Eta, eliza oso berezia da. Da monumento nazionala, zergatik, kriptaren gatik. Gero ikusiko dugu kriptan. Baina, kasu honetan, konsagratu zuen eliza hau, 1156an, ez da? 12. mendean. Baina badirudi kripta egin zuten goizago. Ez da, agian 11. mendean, 11. mendean. Bueno, normalean badakigu konsagratu zuen 1156an, baina pentsatzen dugu agian eliza txiki hori zeukan kultoa momentu hartan. Eta agian, hasi zen eraikitzea kripta hori agian 11. mendean. Ez da?
Orduan kriptak ekarri zuen gero hemen eliza egotea, ez Hori da? hori da. Baina, bueno, pentsatu zuten, begira, oso zaila da aurkitzea esparru handia eliza eraikitzeko mendian. Bi posibilitatea da, kentzea hemendik ara lurra asko eta arroka harri batzuk, eta beste posibilitatea da kentzea erdia, lurra erdia, eta gero eraikitzea beste eraikin bat gure azpian. Eta horrela egiten dute esparru oso handia. Eta horrela, gero, ikerlariak hitz egiten dute kripta, ez dakit, lurraren barruan zegoela, eta, simbologismo handia izaten den. Baina, ni pentsatzen dut, importantena da hori, ez da, lortzea esparru handia eliza egitera. Eta eliza honek baditu bertze berezitasun batzuk ere bai, ez da? Bai, ez da romanikoa, da hasieran eraiki zuten bobeda hau, ez da, eta bobeda de medio cañón, eta arku fajoneak. Eta zergatik egin zuten arku fajoneak? Pues ez dakit. Ez da, apurtzen baldin badut bobeda zati bat, pues orduan bakarrik erortzen da zati txikia. Eta horren ondorioz jarri zuten arku fajonek. Eta gero, beste aldean, 16. Eraikin zuten nabe hori, ez da, desberdina da, hau da romaniko puroa, eta gero ja beste aldean gotikoa da. Badaude hemen objektu batzuk lurrazpian gordeak izan direnak denbora luzez, ez da? Agertu zen, Ama Virginia oso arraroa zen, kristianismoren oso arraroa zen, zergatik, Ama Virginia ematen du esnea, titia irekia, ez da? Eta horren ondorioz nahiago zuen momentu hartan kentzea. Eta gordetzen zuten, eta gero berreskuratzeko eliza hau pentsatzen zuten oso ona zela, eta faktura oso ona da, ez da, oso eskultura oso ona. Eta ja, Ama Virginiaren esnea agertu zen pila hontan, eta pila hontan 12. mendean agertu zen lurazpian, eta agian, pentsatzen dugu, ez zuten nahi erakustea Ama Virginia horrela, ez da. Eta agertu zen, eta momentu honetan, ez da, batalloa egiten dute hemen, kasu honetan pila honetan. Orduan herriaren dako ere badauka simbologia berezi bat, ez da? Bai. Lehen plazan hasi gara, Bai. Santa Maria elizan, eta gorantz etorri gara. Eta bidean aipatu dizkiguzu, ez? Kamara itzalia zaudenean, etxen artean badaudela lehen arresiak izan ziren eta ateak izan zirenen errestoak edo. Konta iguzu pixka, zenbat ate zauden San Martin de Unsen? Pues begira, pentsatu behar dugu, ez da, eraiki zuen gaztelu bat goian, eta gero luzatu zuen herria. Eta defendatzeko herria, jarri zuen arresi batzuk, ez da, gotorleku izango balitz bezala. Eta, pentsatu behar dugu, hori, San Martin zegoen helmugan. Hemendik behera, zeunden islamiarrak. Eta hemendik iparraldera kristauak. Eta herrieta batzuk izaten ziren haien artean. Eta horren ondorioz oso importantea zen gordetzea, baiabereak, garia edo gauza batzuk. Eta horren ondorioz, dena lotu zuen, ez da, arresi batzuk. Hemendik plazara jarri zuen 5 arresia, ez da, eta pasatzen baldin zuten arresi bat, gero, bigarren atean, ez dakit guda egin zuten, eta gero 3. eta asko kostatzen zaio sartzea gazteluan. Eta horren ondorioz, bere pentsamendua zen, ez da, arresia egitea. Ez da, gordetzeko dena, bizia importantena. Eta gaur egun gaztelu hortatik zer gelditzen da? Begira, aztarnak
agertu zen aztarna batzuk. Eta, bueno, udaletxeak eta guk, talde bezala, nahi dugu hastea agian arkeologia ikusteko nolakoa zen gaztelua. Badirudi oso heldua zen, oso handia zen, eta ikusi nahi dugu, zer pasatu zen gaztelu honekin. Elizatik hurbil zegoen, Nafarroaren konkista badirudi apurtu zuen dena. Cardenal Cisneros eta badirudi San Martingoan apurtu zuen gure gaztelua hasieran, ez da? Orduan, oraindik, gauza asko dituzu jakiteko horren inguruan, ez da? Nik pena sentitzen dut historia honekin. Azkenean begira ze importantea zen berreskuratzea gure historia, eta gure gaztelua badirudi oso handia eta oso importantea zen momentu hartan. Edarki, joango gara kripta ikustera, eta ea zer iruditzen zaien gure ikusten. Ikusiko duzu ze polita da gure kripta. Oso ongi. Venga. Herrian barne ibili gara, eta zer gehitu nahi duzu gehiago San Martin de Unsen inguruan? Bueno, pentsatzen dut esan dugu asko, eta azkenean saio egiteko oso importantea da laburtzea. Eta gehiago jakin nahi duenak, herrira hurbildu dadila, ez da? Bai, oso polita da, eta ni pentsatzen dut etortzen dena oso pozik joan zarela. Oso ongi, mila esker Jesus, bertzo bat arte, eta jarraitzuk ere herriaz gozatzen. Bai, mila esker. Janire Bernardorekin gaude. Kaixo Janire, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, konta iguzu Janire, bertakoa zarazu edo duela urte batzuk hona etorria? Duela urte batzuk hona iritsi nintzen, kasualitatez. Eta, taberna bat hartu nun, eta, hemen ezagutu nun nire mutila, eta hemen geratu nintzen. Eta zer moduz izan zen esperientzia herri txiki batean lan egitekoa? Zaila. Egia esan zaila. Hasieran, jendea pixkat itxita da, eta ezagutzea jendea pixka kostatu zitzaidan. Baina, gero poliki junitzen sartzen eta ondo. Zure txokoa egin duzu hemen? Bai, nire txokoa egin dut, bai. Eta zer dauka herri honek berezia, zer gustatzen zaizu gehien San Martin de Unsetaz? Gero jendea ezagutzen eta harremanak polita dira eta jendea gustatu zitzaidan eta komodoa da, bai. Gustora. Eta gaur egun hemen bizi eta ama ere bazara, ez da? Bai, seme bat euki genuen duela 2 urte, eta hemen txikitxoarekin gustora. Oso ondo, umeak eukitzeko herri txikiak asko gustatzen zaizkit. Askatasuna ematen diote aurrari, ez da? Bai, guztiz. Eta ondotik eskolarako eta horiek agian arazoa izan daiteke herriz mugitu behar zaretela, ez da? Herriz mugitu behar gara, eta Faiara joan behar gara, hemen ez dago aukerarik. Hasi ginen pixka mugitzen, ea zabaldu, berri zabaltzen genuen eskola, hemen bazegoen eskola, duela urte batzuk, eta itxi egin zen, eta orain zaila da berri zabaltzea. Orduan, Tafaiara joan behar gara, Tafaian aukera asko daude, autobusa dago joateko eta ekartzeko, eta, ez da zaila, ez da... Zein da herrian faltan gehien botatzen duzun zerbitzua? Badago zerbitzuren bat, edo adibidez, autobusak egotia, denda gehiago egotia, zerbait botatzen duzu bere faltan? Kotxea derrigorrezkoa da, ezin zara bizi herri baten kotxe gabe. Orduan,
oso Ohituratuak zaudete. ohituratua gaude kotxe erabiltzean, eta kotxearekin juten gara eta etortzen gara, erosketak egitera, dana eta faiara, baina bueno, Normala da zuendako, ezta? ja guretako normala da, bai. Eta ohitura daukazu herrian elkartzeko edo tafaiara joaten zarete normalean Ez. afaltzera, poteatzera? Herrian ambiente ona dago eta jende asko dago oinudan gehiago, eta herrian, dana herrian. Tafaian erosketak eta lana eta gutxi gehiago. Lana orduan orain tafaian egiten duzu? Bai, tafaian. Eta herri honetan aipatu duzu giroa goxoa dela, jendea ibiltzen dela, badago ohitura unitza elkartzeko plaza bueltan eta aurrekin non elkartzen zarete? Hemen, hemen elkartzen gara, ez dago beste tokirik. Hemen eta piztinan oin nudan, piztinan bai giro ona egoten da. Eta bueno, oin txoko hau antolatu dute, lehen ez geneukan terrazarik eta baina honekin gustora, bai. Eta etorkizunean ere hemen bizitzen ikusten zara? Bai, ja sustraiak hemen bota ditugu, umea ja hemen daukagu, eta bai, etxea erosi dugu, eta bai, ja hemen geratuko gara, ziur. Ederki Janire, mila esker. Bale, basuri. Eta plazer bat izan da zurekin mintzatzea. Berdin. Gustatu zaizu San Martin de Uns herria? Asko gustatu zaigu, eta berriz ere etorriko gara. Mila esker Oiane, erakusteagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.